Belarriak itxiarren, ingurutik isolatu arren, aterkiak zabaldu arren, hizkera batek eta doinu batek bustitzen ditu inguruak. Bertsolaria jasotakoarekin inguratzen da mikrofonora. Eta herri bakoitzak bere doinua daukan bezala, bertsolari bakoitzak ere badu berea. Eta aurretik sortuta dauden hitzak nahastuta, josita, zerbait berria ekartzen du aldiro. Neu sortuko doinu beta, egun beten kotxean entorren da azkena etorriatan, beste inoz be paseo izen jat, baina gero etzera ligeu eta iztu. Da oingoan pare hori nintzen, mobilean graben euen amaiera hori, eta gero hurrengo gunetan ibili nintzen, apur bet doinu etxukun duten, eta gaur eta daut lehenengoz plazara. Bai, guztetan jatez, puntu laburre guztetan jatez, da azkenean izetia gatxea dala. Esaldi ebera asko mugatuten deuelako, eta bai, bueno, guztetan jatez holango jokoak eitea, apur bet ez dututian eure burue, geur ondo urten dozte, beti ez ondo urtetan entrenamentuetan da, bai, bueno, printzipioz finalean behar abilikot. Gaur bai, gaur egun handia izango dala, sentitzen dozu. Hogei bat urte baino gehiago, bertzotan hasi nintzela, nire atzean dagozan zazpi, lagun horiek bezala. Apurka-apurka erakutsi dut, barruan dodan nibela, gaur ez dut egun goibela, gaur ez dut egun goibela. Badakizue bitan bigarren, postuan egon nazela, baina indartzu sentitzen nazta, dot korpuzkera itzela, gaur neuretzat da txapela. Zortziko handian eta txikian, alkarrizketan primeran, gero puntuak etorri eta joan diran nahi neban eran. Bakarkakoa etorri jaku, ta hor justutxuan aukeran, larritunaz azikeran, larritunaz azikeran. Baina zalantza bat berez dut, ta burua joategan, kauen laletxe orain ez dakit, nori eskeniko deutzedan, aurrez pentsau behar neban.